Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 2 minutu pasa diren honetan, Elezkanok eta Peñak jokatu duten lauterdiko txapelketa nagusiko final zortzirenetako laugarren eta azken partidaren analisia egingo dugu. Garaipena favoritoarentzat izan da, Peñarentzat 22 eta bosteko emaitzarekin. Ezer gutxi dago iruzkintzeko hemen, Danel Elezkano aste txarra pasa duela iragarri du gaurkoan, eta nahiko aitzakiari gabe iritsia omen zen norgehiagoka honetara, baina Peña erabat gainetik pasazaio, batez ere hasieratik sakearekin asmatu du Tolosarrak, hori izan da bere arma garrantzitsuena, eta Danel Elezkano ezin izan die erantzun sakeen 40%. Horrez gain, piloteoan ere Peña askoz ere gehiago izan da, pare bat pilotakada nahikoa izan ditu askotan agintzera pasatzeko berriz ere, eta erakutsi du gaur egun Elezkano baino askoz ere gehiago dela lauterdiari dagokionez. Kontua kontu, Peña aurrera jarraitu du eta Elezkano berriz ezinean aritu da, zituen aukera apur horietan ere arrisku handiak hartu ditu, eta hor pilota batzu galdu ditu, horrez gain bisake ere falta egin ditu, eta pixka bat arriskatzea tokatzen zitzaion gaurkoan Zaratamarrari, eta ez zaio ongi atera. Peñak oso ongi jokatu du, biziago, pilotari abiadura handiagoa emanez, gehiago asmatuaz, eta horren ondorioz garaipena eskuratu du Tolosako aurrelariak, eta egia esan gauza ederrak egin ditzakeen lauterdiko txapelketara ere sailkatu da. Bertan Altuna, Elordi eta Artola izango ditu aurkari, benetan multzo ederra, oso erakargarria geratu da multzo hori, eta ikusiko dugu ea ze paper egiten duen Jon Ander Peñak. Hauxe izan da beraz, norgehiagoka honen inguruan esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.